kontratua eiterakoan, tirabira handik eukizentu zen enpresariokaz, ola... Orduan etxean beste eurek esaten ez dela, eta gai. Baina banda guzti be, asko padutzuen. Ondo, gutxik, bestiek bete akasetatzen, zei da. Etxean ditadura totala zua pelotilla. Eta zelango kontratu ezien edo zer firmatzen? Urterako generalien imotezko, baina Diogo klausula bat gutxi paratago. Kampeon behituz gero, non beste gehiago mongoztu da. Elketzen da kampeon da jaka motezkoen. Ekrube bai, entrada ipetin joen horreko gehiago. Kampeon joatza horien. Bai. Da, pentseko, mila lagun da. Boston peseta moteko, pistola genbiak. Migon, zein lebetin joatu horrek, horrek txametu duen honutzen, frantzean joatu zen niru partidu da, torzaren zeira morzi zen. Baina, ez todavía adelante, ditadura, dana alo bien dituen. Azkenean iparraldean zenba partidu jokatu zen? Iparraldean? Iparraldean urte askotan prio bat. Bai, hor, enpresas konpondu zinen zazuen. Ordu jokatu ginen zentozen erdi bateko, baina arabe jurri bizuan. Eta gero fronteran bizuan permiso espeziala. Nor zizen zan hori, enpresiaz sartu dut zinen? Ebi 50 berrotan mazaz bizan, amazak gero, bengo ditu nintzen egin, Berrotan mazaz bin ostian? Hor